Eta guri guztiako gehiago oso diferenti dela tailer bakoitza eta desberdina dela, klasien ez dugu ikusten duen gauzan. Maizeni. Maizeni asmasi. Ez izuz hartu barrure masa gogor bat etxen da latxeik, ladrillon goazen latxeik, eta lento zartzen bazu likidure ure latxeik, eta oso interesgarri seiru zen asko. Eta oso divertigarri. Eta, haiek ikasten dutena edo ikasiko dutena, etorkizunean, ikustea, aplikagarria dela, eta batez ere, inguruko enpresek behar dutena bai olako profila. Eskualdeko gaztiak eskualdean geratu gaitzezen biharrian. Lan sektoriak eta eskualdeko fabrika desberdinak ezagutzen eta horren bukaerako proiektu moure erabili hau gaur hona azoka honetara etortzea. Eskualdeko kooperatibek egiten dituzten berrikuntza proiektuak ezagutzea, baita ingenieritza edo matematika edo materialen fakultatetan egiten dituzten proiektu horiek ere ikustaraztea ere oso interesgarria.